Ba, ostiralean zinemira sailaren itxera gala izanen dugu, eta bertan ikusgai izanen dugu Blackish Beltza filma. Blackish Beltzako zuzendari artistikoa, Beinat Beitia, eta zuzendaria, Fermi Guruza, hemen ditugu biak, eskerrik asko, eta ongi etorri, eh? Opa, geixo. Zer modu zaudete, ostiralerako prest? Ni bai, ni prest nago. Ni na... Beti prest, baina ostiralekoa oso ondia izango da, eta horren zain. Horren zain, urduri gaude orduan, Beinat? Ba, ia zan ez, urduri ez. Urduri ez. Eginda dago, ez? Baina gogokin ba, jendeak ba, nola hartzen duen, ez? Ose, jendearen ikuspuntua ezagutzeko horrenbeste lan egin ondoren, bai. Talde handi batek, ba, hori ikusi beharra dago eta ostiralean izango dugu aukera. Jendeak ikusiko du, sarrera guztiak salduak daude, ez da? Bai, dena agortuta dago, den agortuta dago baitare beste pase guztiak, eta esan dezaket... Ba, guretzako aurrezten aldi bat bezala hartzen dugulare bai, ez? Azken finean urriaren bostean dakago baita ere zinemetan, eta hor ari gara indarra egiten, benetan jendea joateko hor bai jokatzen dugulako, nik uste, jokuan dagoelako asko. Esan duzue amaituta dagoela, gustora zaudete, orain jendearen erantzuna jaso behar dugu, baina galdetu nahi dizuet, zuei, egindako lanarekin, denbora asko pasa duzue proiektu honetan, gustora zaudete? Bueno, nik esango duan izan da, ez du alaztirik izan, deskonektatzeko inongo momentutan, ez? Beinat bai hartu duela egun batzu, orain kontatuko dizue. Orduan bi alderdiak ikusiko ditugu, deskonektatu ez duenarena. Claro, nik jarraitu behar izan dudalako, ja momentu batetik aurrera, lan asko daudelako, logistikako lan asko, bai. Materialak, azpiegiturazkoak, eta orain bezala baita ere dides, Beinat aipatu duena, ez? Ostiralean egun handia da, baina egun handi hori baita ere prestatzeko, ba ni ari naiz ere bai antolatzen nola etorriko diren aktoreak toki bakoitzetik, nola jasoko ditugun, ze hoteletara eramango ditugun, ba ni ere produkzioan ere bai sartzen naiz, ez? Da saltsa bat asko gustatzen zaidana, beti danik egin dudana baita ere, eta horren hortan nago ere, orduan ba ez daukat denborari pentsatzeko, claro. Distantzia txiki bat hartzeko ere ez dut astirik izan. Eta leheno izan duan bezala, hemen bukatzen denean ere, urriaren batean, jamanoa Bartzelonara, urriaren bai. Batekoa baitaren nahi dudalako oroitu, Bartzelonako eta Kataluniako jendearekin anitzen dintzelako iaz defendatzen beraien boskatzeko eskubidea, mm-hmm. Bian promozioa daukat, iruan egiten goa aurre estrenaldi bat egiten du Bartzelonan, bostean jagaude Madrilen baitare hon estrenoa egiten denean zineman, eta hilabete osoa da, okupatuta horrela toki batetik bestera joateko, beraz, nerezako ba hori izugarria da baitaren hemen ikusten ja jakitea jendea ikusi duela aurretikan daukagu ere aurrekari bat oso interesgarria eta oso indartsua dena pelikula ja da proiektatu dela Torontoko festivalean bai. Eta badaukagula banatzailea Txinan onagia zasu ailegatzea Donostiko zinemaldira ez jendeak ikusi ahal izango dela baina ja esan ez bai gauza bat Txinan banatuko da Blackish Beltza beraz zabai zora gara. Orduan, berak ez du deskonektatzeko aukerarik izan, baina zuk bai. Bai. Beharrezkoa izaten da. Lan asko egin genuen eta, bueno, dik esaten dut gero, lotura oso handia izan dugu pelikula honekin, ez? Beti izaten dugu, baina, bueno, Blackish Beltzarena bai zugarri izan da Ferminekin lan egitea, eta proiektu, altxor bat da Blackish Beltza Euskal Zinemarako. Hortik aurrera ba ikusiko dugu jendearen erantzuna, ez? Baina hori oso argi dakat, ez? Eta luze lan egin dugu urte desente hori, intentsitate oso altuakin gainera eta ze izango dugu bukaeran esaten dut beti, ez? Sindrome de Stendhal da Estocolmo biak batera bai. Izaten ditut eta hori ba askatzeko ba beste lan bat egin behar da, ez? Eta egin dut, eta uste dut ba, lortu dudala, eta orain lasaitasunarekin, pozik eratu ginen, egin genuen lanarekin, nola ez, beti hobetu daitekela badakigu, baina elmugara iritsi gera, kriston pelikularekin, eta orduan hortik aurrera, orain, poroak irekita, arnazaldi baten ondoren, alik eta aberatsagoa ikusten dut, ez? Esperientzia hau eta bai pelikula ere, noski. Aipatu duzu lehen Beinat lantalde handia egondala hemen, ez zaudezu bakarrik hor marrazken munduan, labur bada ere nortzuk ibili dira hemen. Zein da lantalde handi hori? Bueno, lantalde oso handia behar da, bai arte aldetik, diseinu aldetik, bai. Dena diseinatu behar da. Horren atzetik, kolorea iristen da, noski,
Eta gero, faktore bat dago, adibidez, gure zinemak gero mugimendua behar duela, ez? Mugimendu hori egiteko, lantalde asko izan ditugu. Euskal Herriko animatzaile honenak ere taldean izan ditugu, bai arte inguruan ere, noski, diseinatzailea, fondoak egiten, irrati bat egin behar da, bai, irratia diseinatu behar da, dena egin behar da, ez? Eta orduan, dena sortu behar da pelikula guetan, ez? Horren atzetik, mugimendua lantzeko, ez? Gero laguntza zabaldu egin dugu lantalde eder batzuetara, ez? Mm-hmm. Eta lantalde horietan, bai Valentzian, Bartzelonan, nik urte asko bota ditut eta horre ere lantalde bat izan dugu hasieratik ja lanean eta gero lortu ahal izan ditugun eta behar izan ditugun animatzaile guztiak taldean izan ditugu eta taldea ez dakit bakarrik pelikula osatzeko, irudia osatzeko, 200 pertsona egongo. 200 pertsona bakarrik irudia osatzeko. Egongera. Erronka handia, Fermin. Bueno, 200 pertsona esaten denean, claro, bakarrik hori, ez, animazio estudioetan eta hori bili direnean aurre. Horregatik irudia bakarrik. Bai, igual beste 1 persona bai txartuko nituzke danik, bai produkzioan, bai musika egiteko, bai gero ere bai musika hori dena nahazteko. Horren bai, urte askoren lana izan du da, eta joan gara dena epeka, ez, egiten. Beraz, horregatik, ailegatu gara, baina oraindik ere orain, adibidez, beste lantalde batzu sortu behar izan ditugu, baita ere, promozionatzeko ere bai pelikula. Horren da, kagu persona bat Barcelona, beste persona Madrilen, hemen Euskal Herrian. Orduan, oraindik ez dela gelditu nire zago, baina bai, pelikula behintzat amaitzeko, zenbait jende gara sartzen da, tarte batean, hor egiten du lana, bilabetez, bost bilabetez, igual urte batez, baina gero utzi egiten du hau, baina gero beste guztio jarraitzen du, ez? Baina eta adibidez, hori bi urtez hor buru belarri bili dela, aipatu du, ez? Bai, Valentziako estudioa hemen Irungoak daukagu baita ere, Irungoetan daukagu ere bai Bartzelonan jende asko, batez ere personajeen hori, ez? Protagonisten diseinuak edo sorkuntza hori eraman dutenak, baina gero baita ere Rosarion Argentinan izan dugu beste lan talde bat, joan ginela biokor bizitatzera, eta pizkatori ez, koordinatzeko gauza guztia beraiekin, Madrien ere bai, dakagu jende asko, orduan, bazkenean, imagina duzuta gero, ahotsak adiez bakarrik grabatzeko, manibili naiz, Los Angelesen grabatzen, egon naiz Londresen grabatzen, Parisen, Barcelona, Madrid, Euskal Herrian, orduan den izan da hori, ez? Bidai askoren bidai bat azkenean aurkezten duguna Black Eyed Peas-arekin. Aipatu dituzu ahotsak, Euskal Herritik kanpo eta ahots pila bat, ze hizkuntzatan, zein da jatorrizkoa? Bueno, imagina ezazu, bidai honetan gure protagonistak egiten duena, euskaldun batzuekin joaten da New Yorkera beroan, baina geroan topo egiten du hango zenbait jenderekin, ez? Zorun bakaro, hango jendeak hitz egiten du bere hizkuntzaz. Hitz egiten du inglesaz. Eta joaten direnean Kubara, Kuban hitz egiten dute, gaztelaniaz, baina gaztelaniaz kubatarrez. Eta Mexikon gaztelaniaz, baina mexikarrez ere bai. Beriz ere estatu batu eten inglesez, gero Quebecen hitz egiten dute frantsesez, Algerian ere bai, arabiera dago eta frantsesa eta estatu espainolean beriz esatzen direnean gaztelania, ez? Beraz, gure protagonistak euskaldunak dira, euskaraz hitz egiten dute, baina harremanatzen direnean besteekin, beste hizkuntzetan baita ere harremanatzen dira. Urriaren 5ean, areto komertzialetan ikusten dugunean, ze hizkuntzatan izanen da? Aukera zenbait egiten, beti izango da hizkuntz guzti horiek entzungo dira, baina gero azpitituluak gaztelaniaz, eta zenbait tokitara ez euskera. Hemen daukagun paseetan, 3 pase dira azpitituluekin gaztelaniaz, beste pase bat da euskarazko azpitituluekin. Baina jatorrizko bersio hori da, gero Euskal Telebista dauka beste bersio bat euskaraz, bakarrik proiektatuko duena, jabein zenbait hilabete pasata gero, baina jatorrizko zera ez bersioa ala da, ez? Nik oso garbi neukan Guardia Zibil batzuek ezin dutela gaztelaniaz hitz egin, hori ja lortu zen adibidez, zera ez Lasa eta Zabala pelikula egin zenean, Galindo imaginazu jartzea gaztelaniaz egiten, hori ezinezkoa da. Eta horren, niretzako gero eta garrantzitsuagoa da, hori errespetatzea, ez? Tokian tokiko hizkuntza eta gure euskara baita ere gure hizkuntza mail berdinean egotea beste hizkuntz guztiek. Hori da, nik uste dut gauza bat hori ez, defendatu behar duguna eta hori ere egiten du Black Eyed Peas pelikulak. Lehen aipatu duzu, Tokiora joan entzaretela,
nora gehiago joan entzarete? Hor zaudete borrokan, ja, esaten duzun lantalde horrekin, produzio lantalde horrekin. Bueno, nora joan enda Blaskiz Beltza? Bueno, Tokiora ez momentuz, ez? Segura... Ez diazu esan Tokio? China. A China. Beira, non nengoen iba, Fermin? Ba, antzeko, txinara. Esan. Ez, normala da, horren beste informazioarekin, bai. Bai, Asia aldera guaz. Asia, non, hain zuzen ere, ez, animazioa daukan hori, bai. Ez, ba, itxasargi bat. Ba, lehenengo herria, ez, erosi duena Blaskiz Beltza banatzeko zinemetan, izan da China. Horregatik esaten dut, ba, gure posa izugarria dela, ez. Dudari gabe, nahi duguna da, jendeari gustatu, eta transmititzen eraiden ere bai mesua, eztabaidatzea, ez? Badaurako mezu bat oso garbia, dela kulturen arteko solasaldia, arrazakeriarena, horren baitere etorkinen inguruko hori bidai horiek, mugak, hori dena saltzen da Blaskiz Beltzan, ez? Baina ero jakin egin dugun lana baitere lortzen badugu zabaltzea, hori izugarria da. Eta horren ba, jakitea txinen banatu egingo dela, bai, ez dakit ni joango naizen orkestera, ez? Baina badakigu hori ja, handa gora, ez? Bai. Eta ero dudarik gabe, ez? Ba, festivala ibiriko garela nizaten dizut, hemen azten daiz zinemetan ere bai aurkezpenak egiten, baina seian bertan nago Segoian egiten den animazioaren inguruko festivalean, amairuan nago Edimburgon, baita ere, eta bai, hilabete osoan, baina gero nire dela da, eta bueno, Film Factory daukagu nazioartean pelikula mugitzeko. Hauek dira, haundia baita ere pelikula mugitu dutenak. Horren, imagina zua, haiek zei bilbea izan duten, nahiz eta gurea, beste bide batetik ere bai joan, beste pelikula mota badelako, ba, printzipioz festival askotara joan beharko dugula, ez? Horren, behintzat, nire gutegian, beltz ez dakat margotuta, abendura arte. Gero ikusiko dut atorren urtea, baina behintzat hartuko dut, pare bat azte atxeden aldi bat ahalba dut. Ahalba duzu, ikusiko dugu, galdetuko dizut hartu duzun edo ez. Ados. Blaskiz Beltza filma, baina lehendik komikia, diskoa, San Telmon ere erakusketa igandera arte. Bueno, hori ere bai. Hori pelikula bat baino gehiago bada, Blaskiz Beltza. Bai, hau da, Emma Suarez esaten du momentu batean ere bai, prestatu dugun dokumentalan edo making ofean ere bai, ez dokumentala bat dela, ez making ofa baino. Esaten du, begira, ni bakit Fermin Muguruza da, oso komprometitua, oso engaiatua politikoki, bai. Eta nik pentsatu nuen sostengoa eman barniola iraultza honetan, ez? Blaskiz Beltza den iraultza honetan, beraz, ez dio dituko iraultza, baina bai mugimendu bat dela. Aha. Eta dena joan da, ba, nik uste mugimendu guztia bezala, ez da aurretikan pentsatua izan, baizik eta joan da pizkanaka, gidoi idatze genuen. Nahi genuen animazio filma bat egin, baina ez genuen finantzaziorik. Beraz egin genuen, eleberri grafiko bat edo komiki bat atera. Claro. Eleberri grafiko hori atera genuenean, bapatean Bilbon egin genuen erakusketa bat. Erakusketa horrekin lotuta, ekitaldi osagarri asko. Claro. Hortikan joan ginen Bartzelona da. Bartzelona ere bai, zenbait hilabete erakusketarekin. Hortikan etorri da Donostira, eta Donostin orain igande honetan itxi behar zuten, baina jada erabaki dute, luzatuko dutela, eta azaroaren 18 arte egongo da zabalik. Pentsa, baita ere, pentsa. Ba, badagoela ere bai, ez? Ba, bueno, oihartzun bat, ez erbait. Ni mediatekin elkartu nintzen ja hori, ez? Ba, hemen Euskal Herria hiru urte horrela, baina ja serio lanean hasi ginen bi urtez, baina bera habilida baita ere niri laguntzen finantziazio ere bilatzeko. Imaginazazu hau zen borroka egin beharra da, orduan. Bai, beharrezkoa da. Gauza aldiak egin behar direnean, ba, dena eman behar da. Ez Ferminek esan du, denok esan genuen lagundu behar diogu. Mm-hmm. Bai edo bai, ez? Gero noski, ba, gure lana ere ofizioa da, ez? Da, baina, eraikin hau oso handia da. Bai. Eta orduan ba bueno, ba etapa guztiak o epe guztiak lotzeko, ba bueno, bidea sortu egin dugu, sortu egin da gainera, ez? Hasieratik ez zegoen guzti hau planifikatuta, ez? Baina beharrak baina, bideratua alegia, ez? Bueno, pelikula sortu nahi zen ere bai, joanderako gauza bat bestea bai. Eleberria publikat hori bai argitaratu zela Japonian, horregatik igual leno etorri den nahasketa hori. Ez dakit horregatik zen, nik hanka sartu dut eta listo, Fermin. Ni harinez laguntzen, alaguntzen harinez. Japonian antola argitaratu zen eta joan ginen horra orkestera, bai. Eta horren hor hango Japoniako talde batekin haiek ikasituzten ere kantak eta egin genuen jira bat Japonian orkestera Blaskiz Beltza. Pentsa. Baina berdine bai gertatu da Argentinan, gertatu da Kolombian, gertatu da Mexikon, estatu frantsesean, Katalunian baita ere katalan ez dago, imagina hori bakarrik elegrafikoa, claro, gauza horiek badoaz, eta horrengo bide hori, bilateko epatu deno, badoa, zabaltzen eta irekitzen. Prestatu genuena liburua, edo batean musika baita ere, ziginean egiten ere, Barcelonan egin denean, Ar Santa Monikan. Claro,
Black Is Beltza ASM Sessions, hor genuen loako lokal bat, konbiatzen genituen musikariak, ekitaldi ezagarriak egin genituen, horun disko bakaleratu genuen. Horun joan gara gauzak egiten, eta horun joan da haunditzen eta bide hori zabaltzen, ez? Eta horren, ailegatzen garen ona, ba, ezin dugu ezen ere hemen amaitzen denik. Bai, ba, hori zuede esan duzulako, ba, igual, txina, beste, ez dakizet, soinu banda kaleratu dugu ere bai, ez? Justo, aste honetan. Orduan, ba, soinu banda horretan ere bai, egin duzen bai berezia, ez? Narratiba bakoitza landu dugu era batean, The Art of Black Is Beltza liburua. Posilio zuzuk hartu hori eta gozatu liburu hori ezagutu gabe komikia edo ezagutu gabe filma, ez? Uh-huh. Diskoan ere bai sartu ditu nizen bait esaldi, ateratzen direnan pelikulan, orduan, ba, entzuten duzu diskoa eta aldi beren dakazu historio bat kontatzen dizuguna disko horretan, ez? Musikaren bidez, baina baita ere zenbait esaldin bidez. Dudarik gabe, ba, grin bat, nik uste dut jendeari piztuko zela grina, baita ere, jakiteko hemen egin dugun guztiak, egin dugun guztia, baina baita ere ez bakarrik gauza guztiak, egin dugun gauza guztiak ezagutzeko baizikitara. Ate asko usten ditugulako, ate joku bat planteatzen dugulako baita ere, zuk irekitzeko nahi baduzu eta jakiteko gehiago adibidez, Pantera Beltzen inguruan. Edo Euskal Herriak, edo Euskal Herriaren eman den borrokak ze harreman izan zuen Algeriako borrokarekin. Uh-huh. Edo zenbait musikarik izan zuten bizitzaz. Edo nola Muhammad Ali ere bai komprometitua izan, oso komprometitua engaiatua izan zen, puntu batera, imaginazu, preste egon zela galtzeko bere borrokatzeko aukerak eta kentzeko baitare koroa, pizu-pizuren koroa, esan zuelako, ni ez naiz joango Vietnamera, hiltzera jende txiroa. Orduan, ba, gauza guzti horiek gu pistak, ateak usten ditugu horrez, pista batzuk, nahi baduzu haratago joan aukera emango izango duzu, ez? Eta hori dena, Black Is Beltza mugimendu bat sortu da. Black Is Beltza mugimendua da orduan. Animazioa, Fermin, horrek engantzatu zaitu beste zerbait aurrera begira ez dakit, agian... Bate daki, ezin da esan inoiz, hori ez nebe zein nebe egin. Hori zonkonerik esan zuen, ni 007 ez du berriz ere egingo. Horren berriz ere egin zuen beste pelikula, horrela ditu zitzaion, ez? Ez esan inoiz, berriz ere, claro. Ez? Orduan ba, berriro ere ez. Orduan, ba, ezin dut hori esan, ez? Momentu honetan argi daukagana da, noraino egatu nahi zen, bai. Ze lan egin behar duen baita ere honekin. Edatzeko, egin dugun lana hori, guretzako, hori ez daukagu, guretzakagu mediorik, gu horrein bat batean hori autobusetan hor jartzeko iragarkiak edo hortik atrazen edo Movistar edo telebista lehenengoare bai ez da pentsatu ere ez du ezer jakin nahi gure pelikulas, ez IKA ere, ose, hemen izan dugun laguntza izan da Eusko Jaurlaritza eta Euskal Telebista, baina besterik ez. Ordun, zerekin kontatzen dugu, claro. Ba, gure lan indarra da, gure indarra propioa, gu joatea tokietara, hitz egitea pelikulas, jende asko ere bai inguruan nahi duena baita ere lagundu pelikularen inguruan, eta hori gelditzen zaigu, sekulako lana dela, ere bai. Bai. Orduan ba, horri ekingo diogu, ez orduan ba, gero ja segertatuko den, batek daki. Batek daki, ez da. Iragarri zenuen zuk, Fermin, aspaldi, 2018an Donostiako Zinemaldian estrenatuko zenuela, eta ala, arrota, da? Bai, arrokeriz. Ah, bai. Hori ezen izan arrotasuna hundiz, arrokeriz. Esan nuen hori. Berlinen ere bota zuen. Ah, bai, ze, bai bota zuen. Rebordinozen aurrean, da, bueno. Hori zen denetzako, badakizu, ez? Esaten, geurea da garaipena, lortuko du esaten dugunean, ez? Ba hori zen, ez? Bai, azieratik, lortuko dugu esan genuen da, lortu da, ez? Da, eta lortu da, eta orain Donostiko Zinemaldian gaude. Hori arrotasuna hundiz esaten dugu. Baina, arrokeriz esan dakoa. Arrokeriz esan dakoa, nire partetik gan. Jokaldi hona zen. Bai, ez? Bai, baina batzutan, inguruan euskanak, bueno, joan gara zurekin, baina. Hemen gertatu zen egun bat. Bai. Baina gaten boraz, da bai, gauza bat, oso ditzen. Ni hemen eman ziaten, normalan ni beti jaso izan ditut zigorrak, ez? Zera bai. Ofizialetatik, eta hola, estamendu ofizialetatik beti zigorrak, eta hemen ordea batean jaso nuen, ostias, ba, adarra sari eman ziaten hemen Donostin, ez? Ba, egun horretan, baina zegoela hirugarren eserlekuan, hirugarren lerroan, ni nengoen eskenatokian esan nuen, eta datorren urtean, ekainan, egin gogo pelikula, eta momentu horretan, egun horretan bertan, ditu zigun estudio batek esanez, ez zegoela prez gure lan egiteko, demasakoa zelako. Ara? Ez genukan animazio estudio horik horrela momentu horretan, eta horren beinat hori ez, ba, beinate kontatu ziren, sentitzen dut gaur berri txarrau esatea, baina erantzun digute Tokio honetatik esanez, ez dutela lanik egingo gurekin. Eta nik ala eta guzti zeratean nintzen, esken atokira esan nuen, mekaguen dios Willy Toledo hori emoen aldia egiteko. Vale. Sentit, vale?
mekaguen dios, hau egingo dugu, ez nuen horrela bota, esan egin, eta abizatzen dizuet, datorren urteko iraian hemen horrela brakizeltzarekin, eta baina zegoen horrela auzerrekoan, eta bazi joan horrela egin. Beraka, beraka, bai, ez? Baina hemen zaudete, beinan. Baina hemen zaudete. Ferminek arrazo. Gau gabi agora, gau hemen, claro. Mekaguen dios, hori. Ez dizugu entzuten, bai. Momento latza izan zen, baina, hasieran esan genuen lortuko genuela, bai. eta bagenekin lortuko genuela. Oso zaila izango da, baina beti da zaila, ez? Bai. Tardun, bueno, ametsak gure iparra dira, eta lanarekin ba, lortzen ditugu, eta kitxo, ez? Baina, bueno, olako momentuak izan ditu Ferminekin desegite. Hau, ez dugu... Bat baino gehiago iruditzen zaitu, ez da, bainat? Bai, bai. Baina, baina oso polita da, komentatzen ez dugu lako inoiz kontatu, eta orain posible da kontatu. Bai, ba, kontatu. Eta hurrengo egunean, ordu nor geunden, kriston biharramunarekin sekulako festa egin erolako, horrekalden bukatu genuen denok, eta hurrengo hori komentatzen, ez? Eta, bueno, ba, bihar bertan jarriko gara horrekin, eta horren gunean bertan jasagoen baita ere bainat, hori ikertzen hau beste aurrengoa, eta horren ba, izan zen oso polita, ba, ordu batzuk izan ziren, buelta man genio segidan. Bai. Baina Valentziako talde hau, anpa. Bai. Eta horren nik esan noen, jo, baina kontuz, bakar, hori animazio infantile egiten zuten, horren beste aliatu bat, Paco Roca. Paco Roca, marraskilaria, bai. Egin zuena, ba, bueno, nerezak Alzheimera ulertzeko dagoen libururik haundiena, ez medikoak eta zerberak egin zuen arrugaz, pelikula bat egin zen, gero, dago argitaratu euskeraz baita ere Simaurrak, eta pelikula bat egin zen, zora garri ere bai, eta horren bera ezagutu genuen ere bai, eta berak esaten zigun, kontuz Fermin, ez galdu lema, bai. ez galdu lema oso erresa delako ez da gizarek, unten bio elkarrekin hor komiki azoka horretan, hor ere bai, arazo batzuk genuen euskan, eta berak esan zigun kontuz, deitu genion berari bera Valentzian dagoelako ere bai, eta berak esan zigun, egin ezazue pelikula aurrera hauekin, lase egin. Asko izan dituzue bultzatu zaituztenak orduan, bai, asko bai. Bidean. Bueno, laguntza beti izan dugu, bai. Bai. Zaila da, baina bueno, laguntzarekin, eta hori, azkenean, aprobetsatu nahi detere, ba, hori, azkenean eskerrak eman behar dira, ez? Izan dugun lantaldeari eta bueno, oso berezia izan da proiektu hau, ez? Eta guztien artean lortu dugu. Pelikula ez da bakarrik ba, Fermin eta nire bidez lortzen, hori zinezkoa da, ez? Eta guztiei ba, eskerrak eman behar zaie ere. Hasieratik bukararaino lagundu gaituzte eta bueno, ba, eraikin hau azkenean piramidala da, oso zaila, otorre babel bat da, ez? Esango dugu, eta guztiei esker lortzen da bakarrik. Guzti esker lortu duzue eta nik ere eskerrak eman behar ditut. Eskerrak ematea esan duzu beti ona dela, plazer bat, bikote hemen eukitzea, zorterik onena, Black Is Beltzarekin, mugimendu guzti honekin, eta nahi duzuen arte. Zuegera bai eman, eskerrak. Eskerrak asko gombia. Claro, bai, ez, jende guztiak ez digulako mikrofona irekitzen, eta zuegera bai gurea badakizue, claro, beti zabalik dagoela. Eskerrak asko zuei eta haupa, Black Is Beltzarekin.